Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jaune zuekin, senideok, aitor ditzak humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jaiko guzti faltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzala. Egin dezagun otoituz. Jauna, jainkoa guztiuna, giza jakinduriaren eredu eta sortu egin zenuen Isidoro, Gotzai eta Eliz irakasle santua. Egizu, haren otoitzari esker, bila dezagula erretaz, betiko egia, eta onartu bihotzabanez, zure Seme Jesukristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizietan, gizaldi eta gizaldietan. Apostoluen eginetatik. Egun haietan, entzun zuten apostoluek eta Judeako senideek gentilek ere jainkoaren hitza hartu zutela. Eta Pedro Jerusalema igo zenean, erlainduak eztabaidan hasi zirenarekin, esanez, nola sartu zera erlaindu gabeen etxean haiekin jatera. Orduan Pedro, gertatutako guztia agertzen hasi zitzaien esanez, Jaffa hirian otoitzean ari nintzela, gainezkaldi batean ikuskari bat izan nuen. Izara handian zego bat ikusi nuen, 4 muturretatik hartua zerutik jaisten, eta nire ondoraino iritsi zen. Begiratu nion, eta 4 zangodunak, piztiak, narraztiak eta zeruko hegaztiak ikusi dituenan. Gero mintzo bat entzun nuen, eta esan zidan, jaiki zaitez, Pedro, hil eta jan, nik erantzun, ez da inola ere jauna, gauza loin eta zikinik ez da egundaino nire hauan sartu, baina berriro mintzoak erantzun zidan zerutik, jangoikoak garbi egin duenan, zuk ez esan zikin, eta hori 3 aldiz gertatu zen. Eta gero kolpe batean, guztiak zerura bildu zituzten. Une hartan hain zuzen, Zesareatik nigana bidalitako 3 gizon agertu ziren gu geunden etxean. Haiekin kezkari gabe joateko esan zidan espirituak. Nirekin etorri ziren 6 senide hauek ere, eta delako gizonaren etxean sartu ginen. Honek esan zigun aingeru bat ikusi zuela bere etxean eta esan ziola. Bida dezazu norbait Jafara, Simon Pedroren bila. Harek esango dizunak salbamena ekarriko dizuen, zuri eta zure etxeko guztiei. Hizketan hasi nintzen, bezain laster, Espiritu Santua jaitsi zen haiengana. Hasierakoa gugana bezala. Jaunak esandakoa gogoratu zitzaidan orduan eri. Joanek urez bataiatu zuen, zuek ordea Espiritu Santuaz izango zerate bataiatuak. Beraz, Jesukristo jaunaren sinisteagatik jainko akaiei eta guri doai bera eman baldin bazigun, nor nintzen di jainkoari eragozpenik jartzeko. Hau entzutean, isildu ziren eta jainkoa goratu zuten esanez. Atzarritarrei ere eman die beraz jainkoak bizira eraman bihotz berritzea. Jaunak esana. Erantzun salmoa, nire gogoa jainkoaz egarri da. Nire gogoa jainkoaz. Basauntza iturrien irrika bezala, ala daukat jainko gogoa irrika zugana. Nire gogoa jainkoaz, jainko biziaz egarri da. Noiz noake jainkoaren aurpegia ikustera. Nire gogoa
Jaun zuekin, Jesu Kristoren evangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan, Jesusek esan zien farisearrei, egiaz diozuet, artegira, atetik sartu beharrean, beste nonbaitetik sartzen dena, lapurra da eta harrapatzailea. Atetik sartzen dena da ardien hartzailea. Honi ireki egiten dio atezainak, eta ardiek aditzen dute haren ahotsa. Bakoitzari bere izenez deitzen dio, eta kanpora ateratzen ditu. Bere ardi guztiak atera ondoren, haien aurretik joaten da, eta ardiek jarraitu egiten diote, ezagutzen baitute haren ahotsa. Arrotzari ordea ez diote jarraituko, ihes egingo diote, arrotzen deia ez baitute ezagutzen. Jesusek parabola hau esan zien, baina haiek ez zioten antzeman zer esan nahi zien. Beraz, berriro honela esan zien Jesusek, egiaz diozuet, ni naiz ardien atea. Lehen etorri ziren guztiak lapurrak ziren eta harrapatzaileak, eta ardiek ez zieten entzun. Ni naiz atea, nigandik sartzen dena salbatuko da, sartuko da eta aterako, eta arkituko du jatekoa. Lapurra ez dator, ostu, hil eta ondatzera baizik. Ni berriz bizia izan dezaten, eta ugari izan dezaten etorria naiz. Jaunak esana. Gaurko lehenengo irakurrian, agertu zaigu San Pedro. Esan genezake, Jesusek bere 12 apostoluen artean halako toki berezi bat edukitzeko aukeratutakoa, bere ondoreko izateko bezala aukeratutakoa, halako dudan bezala. Garai hartan, sekuleko garrantzia ematen zieten judutarrek halako arau txiki asko zituzten, eta horien artean zeuden halako abere batzuk ez jatea, abere konkretu batzuk ez jatea, ematez ere zerria eta olako abere batzuk. Jesusek, esan genezake, hori indarri gabe utzi zuela. Esan zien, lasai jateko denetik ez zegoela arazorik, baina hala ere kultura eta txikitandik barrenean zeraman Pedro kontu hori eta berak ez zuen jaten. Horregatik izan zuen ikuskari hura eta jargoikoak ulertarazi nahi izan zion, ez zela txarra jan zezakela lasai. Eta ordu Pedro hobetu zuen, berak ere jan zuen eta gero beste jende haiekin elkartu zenean baita ere eharki jan zuen. Batez ere kontutan izan da, eta hori oso importantea da, Jesusen berri ona, ez zela bakarra judutarrentzako. Lehen itunzarreko gauza printzipalenak denak mantentzen ditu Jesusek, ez du aldatzen, akaso ikuspuntua, akaso beste esan genezake esplikazio sakonago batekin, baina itunzarreko gauza printzipalenak denak mantentzen dira itun berrian ere. Baina, halako gauza txiki batzuk Jesusek entzen ditu batez ere gogoan izan zezaten, bere berri ona, bere salvazioa herri guztientzako zela, kultura guztientzako, ez bakarra Israelentzako. Horregatik ez esaten dutelako halako alimentuk ez jatearen debekua eta baita ere zirkunzisioa. Horiek Jesusek entzen ditu eta erraztu bezala egiten ditu beste kulturetara ere egokituz. Eta gaurko evangelioan agertu zaigu, atzokoan hartzailaren igandea ospatu genuenez, baita ere hartzailaren inguruan nola baiteko San Juanek ekartzen digun Jesusen esplikazioa. Berak esaten digu, bera hartzailean eta bizia eman nahi digula. Eta esaten digu, bizi ugaria eman nahi digula. Horrekin, berak ulertarazi nahi digu, bere mezuak balio digula mundu ontako bizirako eta baita ere betiereko bizirako.
Eta egin ditzan orain gure eskariak. Eskatuko dugu kristauen batasunaren alde, Jesus hartzaile bezala degunok hartalde bakarra osa dezagun eska dezagun jaunari. Eta gure hildakoen alde, gaurko meza santuan bereziki gogoan hartuko ditugu. Axu, Altamira, Mikaela, Apezetxea, Jose Francisco, Zestau, Miguel Nieve, Maria Teresa Busquet, Juan Jose Astilla, Jose Etxarri, jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde ezaten eskadezakegu jaunari. Entzun eta honak bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunari bitartez.
Afaun berri kanizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartza zuen eta eran guztion gutatik. Hau, nire odolari kanizalatan, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Edizue hau nire gutitari. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen egiontza eta biztuera gogora dutu, biziaren okia eta sabalen elkarbizak eskaintzen bizizu zuri eskerrak emanez, aldanean zure zerbitzuari onartu dituzulako, eta apainik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugu, Espiritu Santuak bat egin gentzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure izan, eramazun egitasun osora Frantzisko gure itasantuarekin, Frantzisko gure hartzelerekin egizkizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizteko itxaropenean manduran gure sendeak, bereziki, Mikaela, Abezetxea, Axu, Altamira, Jose Francisco Zestau, Maria Teresa Busquet, Miguel Villarreal, Don Jose Astibia, Jose Etxari, eta hildako guztiak aritzazu zure aurpegiaren argitan, errukizak izinduaren, guk guztiok betiko bizitzen ditxen ezagun, Katoikoaren Ama Maria Doaksuarekin, San Jose Beresenarekin, Apostolu Santuekin eta gizate guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zintzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jangoikoa guztiun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak, agindu eta erakutsien jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zendu da zerena, santu izatekin zure izena, etor beti zure agerikoa, egin beti zure agerikoa ezagoa bezala horregain. Eman duzu gaua, egunotako gugia, barkatu bidezorako, guk ere bidezorako barkatzen dure guzio, eta ez gure daten amara, baina atera gaitza zuzatzetik. Atera gaitza zuzauna, gaitz guztietatik, eman duzu bakea gure dugutan, zure errukiari eskaketatik garri bizi daitezen eta eskualdeetan sendo. Beteko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zure esnada apostoluei bakea guztien dizuet, bere bakea ematen. Begiaz zure izaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa bezala, emaiozu elizari bakea, eman matasuna, errege bizitzera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, emaiozu bakea ekarri. Jangoikoaren indotxan, zuretzen dizu. Hona hemen, jangoikoaren indotxan, hona munduko pekatuak entzen duena, zorion txuak jaunaren gaineraikina. Señor, sartzeko,
Egin dezagun otoitu. Jauna, biziaren ogiaren Kristo eman diguzu janari, argi gaitzazu Kristo maixuaren irakaspenez, Isidoro santuaren jaionetan, zure egia ikasi eta egia hori maitasun egintzetan bizi dezagun, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Eta egun batzutan, eukarrik ez bada kanpoan egongo naiz, bi estezola, perura joango naiz, gola batzuko egitera, baina mezarekin ez dira izango da, sotilen eta santik eta maguruten gauetan, beraz, bakarra hori. Jauna zuekin, bere ikaz aitzatela jaiko guztiadunak aitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren